Estudios y billetan eta orduan zertaz egiten ari garen hemen. Ba, zein egoeretan gaude, zer beti gaude hemen, zein jasutzen dugun Madriletik, gobernuko Madriletik, baina ez horren, horren eta beti historia begira. Hiru hitz, ez ez, uko eta kitxo, besterik ez. Orduan horregetik gaude hemen txe, horregetik gaude hemen txe, errebindikatzen gurea den eskubideen bat, eta zer beti gurea den. Gure ustez, eskubide hori unibertsala delako, herri guztientzako. Eta noiz aplikatu da eta daiteke, bueno, alda daiteke, noski, dudari gabe, ezin badezu, baina eskubidea hori beti dago. Eta hori beti defenditu behar dugu, herri guztientzat. Hori gure ustez. Aberri, edo konfunditu behar, erabakitzen dena, demako, independentzia dela, burujabetasunarekin, burujabetasunarekin alde gaude, suposatzen dut, hemen gaude gehienok. Eta eskubide hori bermatu behar dugu, ez du ezertarako balio alternatibaren bat edo bestia, ekonomikoki sometituta baldin bagaude beste potere finanziero azpenpean. Hortaz, argi dago, gure politika, guk defenditzen duguna, nire partidoan defenditzen duena, hori da, herrientzat egokiena iruditzen zaiguna eta burujabetasuna lortzea, noski, eta podere finanziarotik aparte. Bai, erabakitzea eta gure proiektu politikoa zer ikusia duen edo, oso posik, jasatzen dut, galdera hori, oso posik nago, hemen txe, aspaldi dani gaude defenditzen eskubidea, zera, autodeterminazio eskubidea, hori da, gure errebindikazioa gutxienez ezkerreko sektore batena abertzaleak inoiz izan ez garenetakoak, hori urteak eta urtea franko garaian ere, hortaz niretzat lehen tamanez sufritu indet egin jau aipatzea eskubide, autodeterminazio eskubidea defenditu behar genuela eta horregatik hitza etiketa jartzean gainean espainolistena. Guk egun, alternatiboa batekin, independentzia lortuta edo ez lortuta, gure proiektua berdin jarretuko du internazionalista garelako. Eta internazionalistak izateko ez da behar, estatu baten multinazionala edo estatu baten nazio bakarra duena ez du aldatzen, gure buruak beste batzu dira. Bai, eta autodeterminazioa, beti, handi, dudari gabe, eta norbaitek ulertzen ez badu, estamos por el derecho de autodeterminación siempre y en todo lugar, con un derecho irrestricto que corresponde a todos los pueblos. Eskerrik asko. Erri, Joseba? Baliabideei buruz, galdetzen naizea. Orduan, erantzungo dizut, nik, zera, hementxe egiten diren gauzak guztien batera, gauzak guztiekin batera, herriak mugitzen den moduan eta herriak eraman ditzaten partiduak, Markel Olanok esan duen modun, ba, baita aprotxatuko dut esateko, baliabide horien artean daudela, nahiz eta legeak izan horrentxe direna konstituzio honekin, zera posibilitateak daude zenbait gauzak egiteko, baina ukatzen egiten digute hortik. Adibidez, transferitzeko, erreferendumeko aukera eta orduan edukeko genuke lekuren bat horretarako. Baina horretarako aurkitzen gea arrezi batekin eta arrezi horrekin, arrezi horren azpian badaude arre batzuk nahiko mugikorrak direnak. Eta da, estatuko herria. Estatuko herria ez da berez, hor PSOE eta PPek soilik badaude beste mugimendu batzuk eta badaude beste kontzientzia bat, baina ez da horra bat ere garatuta. Hor kontzientzia dominantea dena, hauxe da, diskurso dominante, baina horiekin ez badegu kontatzen buruka horrea eramateko, guk ez badegu horien aurrean diskurso bera emitxe daukaguna
antxere esanez. Hor, konfusiorik baldin badago, ez badago defenditzen, eta eskatzen, eta ezikitzen, eskubide demokratikoa dela, erabakitzea, eta erabakitzen eskubide hori manifestatzen den modun beste leku batzutan adibidez, gogo zen, gertatuan, gamonaren kasuan, erriak beste zio zer nahi zuen, eta ez zioten eskubiderik eman, hitza emateko. Ba, hori exigitu egin zuten, eta azkenik borrokaren bitartez lortu zuten paperen gainean eta partidoen gainean ateratzea. Orduan, guk horiekin kontatu beharko dugu, eta barkatu. Baina, lehen, aipatu da zunean gure alternatibak, zera, jipuetuko nugute nire kideek ez badet ezaten hemen txe, oso gauza importanta dena, nik trazendentzia, baina izan nire, Ezker Batua ez dago independentziaren alde, Ezker Batua federalismoaren alde dago, baina, klaro, hause da, lehen esklabui eskontzen zuten jabeek, eta eskonduta indarrez, haizu, gu gaude eskonduta indarrez, ba, kontxo, kontxo, ez den nahi, inundare eskonduta derrigorrez, baina, ben, amaitatzen ditugu bestia. Hortaz, eskontza hori nahiko genuke libre genukitzea. Ba, bueno, partidu papera alde, alde batetik guk, zera gizartearen voluntatia errespetatu behar degula esaten dugu, baina guk egu ere, bagea gizartearen voluntatia aldatzeko tresna. Orduan, zer egin behar dugu guk, guk konkretuki, Ezker Batua, aldeun neurrian zera estatuarekin beste zare batzuekin batera gauten bilduta leku guztietan hemen errebindikatzen deguna, errebindikatzen dugu hor. Arrazia bai, zuke batu dezuna, baina arrazia horri mugitu behar dizkiago dauzkan harri mugikorrenak, eta mugikorrenak dira mugitzen direnak. Eta horiekin batera egon beharrean, eta hori da, gure paperaren bat, bai gizartaren borontaten zutea, baina mugi araztea behar guk uste dugu behar den lekuren duzu. Eta horretarako oso importantea da, gure ustez, ez ikusteko besteetan aurkariak, etxariak. Baizik eta lortu behar ditugun aliatuak egoera aldatzeko. Zein egoera? Gure egoera nazionala. Ez da hori mugituko dutena, antxe, Andaluzian, baina bai egoera soziala. Bai egoera soziala, hortan, landu behar dugu batera. Bai. Nundi jun daitezkeen gauzak eta hori guztia. Baina esperientza begiratu behar dugu, eta jakiten nola egin duen haren historian zehar Espainiako estatuak, beste, bere barruan zeuden beste herri batzukin, hor kanpoara bidaltzea, bide txuduak eta moriskoak, edo berepean egon diren lurraldeak. Espainiako erresuma naute irurogeita hamarreko hamarkadara berriro subiranotasuna hortaz hitz egin behar dugu batasuna, abertzaren batasuna eta aparte utzi behar dugu zera, ez dago idaz sozialak eta hori batasunaren aurrera saiatu egin dezue, urte asko egin dezue hori aurrera desde logo eslagatu egin da gure gizartean, banaketa egin da ez duzu erortu zuen batasuna, ez da herriaren batasuna ere, edego ezertortu, oso atzertuta gaude, baina ez konparatuz Kataluniarekin, gurekin konparatuz gaude atzertuta, koño, joer, zenbat denbora garduta. Eta horrentik ere, langilea, erortzen dibenean andamio batetik, bi mehamik ez dati ezberdinak, sindikatu ezberdinak, emetxe oso ondo jasota gaude eskerrik asko hori esatagaitik denok beharrezkoa garela. Baina, kontxo, ezin dugu egon horrelako begirada batekin, bai, zera, bideko lagunak, ez, emetxe gaude denok batzen gaitu, elburu bat, egonak arregaituna, eta zuberonotasunak,
baizik eta erabakitzeko eskubideak. Eta horrekin batera egin behar dugu beste leku batzuetan ateratzen garenean, zea, kanpo de futbol zelaiara, ateratzen garenean, egon bergea batzen gaitunarekin aurrea, eta hori da bereziki estatuko, langileekin, gai sozialak. Eta hori, azten bada, ba, berriro beste guetan bat emango dugu, irugarrengo amarkadera.